Bale, proposamen batekin nator. Utzi nazue pixka bat esplikatzen eta gero proposamena. Orduan, mundiala hasi izan eta mundiala hasita gutxira hasi nintzen ikusten katalanez ematen zituztela partiduak telebistan. Pixkat beranduxeago konturatu nintzen galegoz ere ematen zituztela partiduak telebistan. Eta esan nuen zergatik ez dituzten ematen euskeraz. Finalera iritsia eta nik dakidala ez da emango euskeraz. Orduan, claro, ari gea ukitzen uda bat oso kargatuki euskararen defentsan inguruan girotua ez, eta munduko kirol ekitaldi handiena ez da euskaraz emango eta ez dirudi ezer egin daitekenik. Gainera, horri gehitu behar zaio, finala Espainia-Argentina izango dela, eta beraz hor ere gatazka nazionala sartzen da ez, porque parte hartuko un selekziotako bat, guk selekzio propioa izaten uzten ez duen bi selekziotakoa da ez. Eta orduan, esan nun, interneten saiatu behar zerbait egiten. Zergatik ez lortu interneten euskararen inguruan komunitatea sortzea eta horrelako kirol ekitaldi garrantzitsu baten euskaraz bizitzea kirol ekitaldi hori. Eta gainera, gure nazio ikuspegia ere hor uzten ez. Eta kasualitatea, bizitzaren kasualitateak tokatu da Argentinaren kontra. Justo Argentina izan da, nik uste Euskal Herriarekin lotura egentea dukan herri bat, ez? Eta orduan esan nun, zergatik ez dugu egiten euskeraz finala kontatu interneten eta Argentinaren alde egun. Claro, hortarako bi gauza behar dira. Hortarako behar da, eta da proposamena, hortarako behar da esatari bezala ibili daiteken jendea, eta hortarako behar da adibidez giroa kontatu ezaken jendea, eta bar. Nik teknikoki badakit zuzeneko bat egiten, dani badakit partida baten retransmisio gutxi gora berako egiten, egin izan dut hainbatetan, eta adibidez Eurokopako finala baita ere egin genuen euskeraz. Ezin da irudia jarri, baina jarri daiteke erloju bat, eta orduan zuk telebistan ikusten duzu partida, eta erlojua sinkronizatzen duzu, bietan segundu berdinean jutea, eta orduan, kentzen duzu, lehen egiten zen bezala, ez? Kentzen zenula telebistako soinua eta jartzen zenula irratia, hori, baino internetekin. Eta orduan, hori. Ez dakit nora, porque niri futbola gustatzen zait, nik futbola ikusten dut, baina nik ez ditut lagunak futbolean oinarrituta egiten, orduan nire lagun gehienei, nire lagun honenei futbolak gutxi inporta die, eta orduan ez dauzkat kolaboratzaile errexak. Orduan, animatuko bat zinate, bai esatari lanetan laguntzera, bai bezakit igual baldin bazazte lagun talde batekin ikustera partido, o lo que sea, hor noiz hemen komentatzera, super eskertuan nengoke. Nahi badezue, kontaktatu ezakezue nire Instagramean, izen berdina daukala, eta hori. A ber lortzen dugun. Nik uste egingo detela bai ala bai, baino beti jende animatzen bali bada askoz hobeto eta askoz errexago eta askoz itxurusago geldituko da. Orduan, hori. Ea animatzen zeaten, ea lortzen dugun zerbait egitea, eta finala ikusi bai, euskaraz ikusi, Argentina animatu eta euskal selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatzera. Hale ba, ondo izan eta hurrengo arte.